Nola izatez, takazeta bia. George Stevenson ator kontatzeko egia. Gorputz errea, Katalina barrena, Agapita Iturralde, Zuloaga eta Maria Iturralde, Zuloaga, Gernika. Ikuskizun honetan gure musikaren eta gure hitzen transmisioari buruzko hausnarketa plazaratu nahi izan dugu. Gabriel Arestik arrizkorri bat inela kontatu zigun. Baserriaren gotorlekuaren barruan harresia izaten zela. 19. mendearen amaieran, industriaratza eta gerrak artean, burdinazko herri bihurtu ginen eta gure transmisio eredua aldatu egin zen. Eta orain, zer? Gaur egun, zer gara, nola gaude, Euskaldunon botila erdi ustua ala erdi beteta dago. Gure hitzak ezan